Bueno, azkenean betikoa, azkeneko asteetan hitz egin nuen hontaz, eta, taldeak egiten duenean ez da enbesteko garrantzia izaten, eta ez duenean egiten, orduan bai, eta, denon artean, eta nik ere bai saiatu beharko dugu baztu zer lan egiten, jarrituko dugu lan egiten gabiltzan moduan, eta iritsiko da eguna hortaz ez duguna hitz egingo. Noski, kezka argi dago, kezka badukagula egoerarengatik, gustatuko litzaigu beste egoera batean egotea eta beste kezka batzuk edukitzea, baina gure gaurko kezka bakarra Granada irabaztea da, hori da guk egiten dugun pentsamentu bakarra, ez dugu beste konturikan egin nahi. Granada irabazi, hori da pentsamentu bakarra.